Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu, batetik Asier Arraiz etorri da bere liburu berria aurkeztera eta Mikel Bezunartea, Iratxe kontsumitzaileen elkartetik dator, udarako kontuei buruz hitz egitera. Amaieran, Barainengoko jaien irudiak eskainiko dizkizuegu, baina orain has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Eguneko efemerideak azalduko ditugu orain. Gaurko egunean, 1519 urtean, Carlos Bosgarrena Germaniar Erromatar Inperioko enperadore izendatu zuten. Urte batzuk geroago, 1577an hain zuzen ere Peter Paul Rubens, barrokoko pintorea, mitologiako margolenetan maisu eta ganbera pintorea, Flandrian jaio egin zen. Asteburu honetako agenda errepasatuko dugu orain. Gaur Kondestable jauregian, 2019ko San Ferminen kartelak daude erakusgai. Arratsaldeko 5:00 arratsaldeko 9:00 arte, sarrera librea da. Kondestable jauregian ere, Luis Azanzaren argazki erakusketa dago. Arratsaldeko 5:00 gaueko 9:00 arte, sarrera librea da ere. Bestalde, Iruñeko Udal plazan arratsaldeko 8:00 Pamplonesaren emanaldia egongo da. Sarrera librea da. Bihar larunbata, Ziebox Kondestablen ere Charles Chaplinen zinema zikloaren proiekzioa egongo da. Arratsaldeko 8:00 izango da eta sarrera librea da. Goazen orain eguneko portada nagusiak errepasatzera. Diario de Navarrak bere titular nagusian DGTek WhatsAppa edota GPS bidez gidatzen erabiltzen ari direnei karneteko 6 puntu kentzea nahi duela azaltzen du. Argazki nagusian berriz, bero olatua gaur areagotuko dela azpimarratzen du egunkariak ere. Ondoko albisteetan, Txibitek Navarra Suma eta Bildu egunerakotasunean gobernatzeko beharko dituela onartu duela adierazten da. Bestalde, Maiak Txupinazora oihalandiekin sartzea debekatu duela ageri da ere. Honekin lotuta, amabilizazio planaren neurriak berrikusi behar direlaren esaldiare aipatzen da. Beheko albisteetan, gobernuak uztailean inbestidurarik ez baldin badago hauteskundeak egongo direla ohartu egin duela nabarmentzen du egunkariak. Azkenik, Osasuna taldeak Tximi Abilaren fitxaketa lortu duela aipatzen du ere. Diario de Notiziasekin jarraituz, bere titular nagusian, aste batean gobernuaren programa amaitzeko PSN, geroa bai Podemos eta Ezkerrak 7 mahai sektorialak aktibatu dituztela azaltzen du. Txibite, Barkos eta Espaltzaren esaldi nabarmenak ere ekarri dituzte portadera. Bestalde, Vox alderdiak Zapateroren kontra kerilatu egin dela argitzen du 2005 eta 7 artean etarekin negoziatu izanagatik. Baita, Junts per Kateko 3 presoek bere kupulari abstentzioa eskatu dietela Sánchez inbestitzeko azaltzen da. Ondoko albisteetan, zeladore opean filtrazio bat egon dela ikertzen ari dira. Nafar gazteria tolerantea, ez violentoa eta berandu emantzipatzen dela azaltzen du egunkariak ere. Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroak giza kohesio indize hoberenak dituztela aipatzen da ere. Argazki nagusian, Nafarroaren bi herenak alerta gorrian daudela azpimarratzen du egunkariak. Alboko albisteetan, Maiak Txupinazoan pankartak eta banderak debekatu dituela zehazten du komunikabideak. Maitan Emelero atleta Lajaranako Peñaren bombo dela aipatzen da ere. La Pamplonesarentzat Galliko de Oro saria doala azaltzen da ere. Bestalde, Tximi Abilaren fitxaketa aipatzen da ere. Gara egunkariakin, PP, EAJ eta PSNren gobernuaren erreskatera berriz ere titulatzen du egunkariak. Ezkerreko albistetan, Podemos eta PSOE arteko ekaitza baretzetik urrun dagoela azaltzen du medioak. Argazki nagusian, legeak gaixo dauden pertsonak bezala gehiago ez tratatzen dituela titulatzen du Garak bere azaleko argazki nagusia.
Beheko albisteak, foru sozialak biktimen zintzotasun handia txalotu duela nabarmentzen du. Azkenik, emakume etorkinek jasaten duten babesgabetasunari buruzko albistea dator. Berria egunkariari egingo digu paso orain, bere titular nagusian hiri handien inguruan merkataritza gune berririk ireki ezingo dela nabarmentzen du. Argazki nagusietan, Italiak blokeatutako elkartasuna titularekin Salviniren Mediterraneoko politika baztertzaileak salatzen ditu egunkariak. Bestalde, Euskarazko Wikipediaren hazkundea nabarmentzen du egunkariak ere. Beste albisteetan, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legerako azterketak berritu beharra adierazi duela aipatzen du berriak. Bestetik, Euskal Autonomia Erkidegoko polizia legeak udaltzainen aldi baterako kontratuak ahalbidetuko dituela azaltzen du ere. Josu Gualiño.eus fundazioaren zuzendariarekin egineko elkarrizketaren esaldi bat azalerazi du egunkariak ere. Bestalde, Ingalaterra munduko koparako finalerdietara salkatu dela aipatzen da ere. LGTBI nazioarteko eguna dela eta Euskal Antzerkiari buruzko albisteak ageri dira azkenik. Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu, gaur askatasun sexuala harrotasunez aldarrikatzeko eguna dela azpimarratzen dute portada nagusian. Bestalde, programa akordioa erdietsi nahian 7 atal nagusitan lanean ari direla aipatzen du ere, Nafarroako Parlamentuko bileretan dauden 4 alderdiei buruz hain zuzen ere. Azkenik, zeladoreen oposizioa bertan behera geratu dela nabarmentzen du ere. Eguneko albiste nagusiak azalduko ditugu orain, Zizurrekin hasiko gara. Zizur nagusiko 2019ko festen kartel garelea erabaki da. Nuria Latasa Belaskoren No lo digas a nadie ez esan inori, lanak irabazi du 2019ko festen kartelen lehiaketa. Botoen 149 jaso ondoren. Bigarren postua berriz, Rafa Pérez Lizasok Patoa la konparsa lanarekin eskuratu du. Eta hirugarren postua Iñaki Fernandez Iturmendiren Kalean gora kalean bera lanarentzat izan da saria. Legealdi honetarako programa du Zizur nagusiak asteazkenean egindako agerraldi batean, Jon Gondan alkateak, Jose Angel Saiz EH Bilduko bozeramaileak eta Javier Alvarez AS Zizur alderdikoak, legealdi honetarako programa akordioa aurkeztu zuten. Biztanleria programaren erdigunean kokatzen duen programa dela hau eta Zizurren etorkizuna eraikitzeko proposamenak dituela azaldu zituen Gondanek. Atarrabiako albisteekin jarraituko dugu. Uda honetarako jaietara bidaiatzeko jaibus irteerak plazaratu dira jadanik. Gazteen artean egindako inkesten emaitzak zenbatuta, 3 helmuga atera dira aukeratutako aukeren artean. Uztailak 27an izango da lehen irteera Gares herriko jaietara. Bigarrena, abuztuak 3 Lizarrako festetara eta azkena abuztuak 10 Agoitzeko festetara. 2019-20 kurtsurako aur tailerretara apuntatzeko epea amaitzear dago. Gaur, ekainako 28 arratsaldeko 7etan amaituko da kurtsuetara apuntatzeko epea. 948-012-012 telefonora deituz, umeen sozializazioa eta potentziala sustatzeko harreman eta sormen guneak dira tailer hauek. Animatu zaitez! Iruñeko albisteekin amaituko dugu albistegia. Maiak txupinazoan banderak eta oihal handiak zabaltzea debekatu du. Arriskuak ekiditeko argudatu du alkateak erabaki hau. Oihalak, banderak, makilak zein berazko ontziak dira udal plazara sartu ezin izango diren objektuen lista. Adierazpen askatasunaren kontrako erabakitzat jo da hainbat sektoreren partetik. Azken 4 urteotan ez baita liskarrik egon banderak edo pankartak direla eta. Programa akordioa zehaztu nahian bilketetan ari dira PSN geroa bai Podemos eta Ezkerrak. Atzo atxaldean bildu ziren 4 alderdiak, 7 atal aurreikusi zituzten programa akordio erdieste bidean. Astelehenean adostuko dute gai horietako bakoitza lantzeko lan taldean zein bozeramaile jarriko duen alderdi bakoitzak, eta hortik aurrera finkatzen joanen dira arloko gai hauek. La Pamplonesak Napardi elkartearen Galleko de Oro saria eskuratuko du San Ferminetan. Bere 1. urte horrena dela eta jasoko du musika taldeak sari hau, datorren jaiegunetan. Lehenik txupinazoa jaurti beharko dute. Elkarteak eszepzio bat egin du izan ere sari hau pertsonen merituak saritzeko bideratuta dago eta ez entitate batentzat. Askatasun sexualaren nazioarteko eguna da gaur. Ekainako 28 da harrotasunaren nazioarteko eguna. Hilabete osoan zehar egindako ekintzak gaur amaituko dute manifestazio handi batekin.
Baluartetik irtengo da arratsaldeko 7etan. Protesta koloretsu, aldarrikatzaile eta alaia izango dela adierazi dute antolatzaileek. Gaur hegoaldean eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Eguzkia izango da jaun eta jabe. Bero handia egingo du berriro ere eta temperatura maksimoak 36-38 gradu ingurukoak izango dira Iruñerrian. Larunbatean berriro ere temperatura igo egingo da barnealdean. Ipar isurialdean goizean goiz eta azken orduetan behe hodeiak izango ditugu. Aldiz eguerdian giro eguzkitsua gailenduko da eta arratsaldean ere eguzki tarteak izango ditugu. Hegoaldean zerua nahiko garbi egongo da egun osoan zehar. Temperaturari dagokienez, maksimoak igo egingo dira. Nafarro hegoaldean 35-40 gradu arteko balioekin. Iruñean berriz, 40-50 gradutara iritsiko gara. Ekaina temperatura baxuagoekin eta euria egiteko posibilitaterekin amaituko dugu. Lainotu samar esnatuko da eguna. Arratsaldean giro eguzkitsua nagusituko da, baina eguna amaieran bero hodeiak garatuko dira eta baliteke gauean zaparrada trumoitsuren bat botatzea, batez ere ekialdean. Iparraldeko haizea ibiliko da eta iluntzerako iparraldeko fluxu hori Nafarroa hegoalderaino iritsiko da, freskura apur bat emanez. Iruñean temperaturak 39 gradutara iristea espero da. Gaurko eguneko elkarrizketekin hasiko gara orain. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Arratsaldeon gaurkoan Asier Arraiz etorri da gurera bere azken liburua aurkeztera, Maitasun keinu bat besterik ez. Arratsaldeon Asier, zer moduz? Arratsaldeon Jon. Oso ondo. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Etzako sekulako zortea da gaur hemen egotea eta Nafarroan ere, telebistaren bitartez bada ere, liburua aurkeztu ahal izatea. Nire asmoa da iraian edo ona etortzea zuzenean aurkezpena egitera, baina gaur behintzat telebistaren bitartez egingo dugu. Oso ongi, mila esker zuet etortzeagatik. Lehenengo galderarekin hasteko, izenbura pixkat kuriosoa da, zeren berezia da, ezta? Poema batetik ateratako esaldi bat da, ezta? Bai, eta jende askok liburu ikusi duenean hartu du, eta ezekin oso ondoa, novela bat zen, novela erromantiko bat zen, ala poesia liburu bat edo ze demontre zen. Saiakera bada, eta bai, Kirmen Uribek idatzitako poema batetik hartutako bertso bada, eta maitasun keinu hori poeman esaten du promesarik ez, damurik ez, maitasun keinu bat besterik ez. Eta hori da pixka bat nik euskaraz sortutako kulturari egin nahi diodan maitasun keinua. Promesari gabe, baina damurik gabe, nire gorazarre txikia da gure kulturari, euskal kulturari. Liburu honetan, entsegu honetan, literatura eta politika uztartzen dituzun bertan, ezta? Bai, saiatu nahi zaila bada ere, lehengo gunean, aurkezpenean, Donostian egindako aurkezpenen Arkaitzkanok zioen ezinezkoa dela literatura eta politika ezkontzea, literatura beti kontu zehatzetara joaten delako eta politika da guztiz kontrakoa, da abstraitzea eta orokortzea, ahalik eta gehien orokortzea.
Baina saiatu naiz literatura eta politikaren arteko elkarrizketa bat egiten liburuan, eta hasi naiz nolabait nire belaunalditik planteatzen dut nire adineko gutxi gorabehera nire adineko idazleek osatzen dutela gaur egun euskal narratiba garaikidearen baitan belaunaldi berri bat. Horrekin aldarrikatu nahi izan dut oraintxe bertan euskal kulturan eta euskal literaturan bereziki egiten ari dena. Batzuetan sentsazio dudalako euskal kulturan errentetatik bizi garela edo nostalgian ainguratuta beti atzera begira, ze ona izan zen ura, Esto Kamairu, ze ona izan zen rock radikal basko, ze ona izan zen Atxagaren liburura, ze ona izan zen, eta ez gara konturatzen benetan gaur egun sekulako lanak egiten ari direla, bai literaturan, bai musikan, bai arte plastikoan, bai zinemagintzan. Hau da, ez dakit urrezko aro baden, baina bai esango nuke oso garai polita dela gure kulturarentzat, gure sormen eta ekoizpenerako, bere zailtasun eta arrisku eta mehatxu guztiekin, baina oso garai polita da, eta nire ustez gu geuk hasi beharko genuke bere neurrian baloratzen. Ongi. Zehatz mehatz, zer aztertu duzu obra honetan? Zeintzuk izango direteke gai nagusiak? Alde batetik atal literarioan nik planteatzen dut 70ko hamarkadan jaiotako idazle horiek osatzen dutela belaunaldi bat, Kirmen Uribe, Arkaitz-Cano, Eider Rodríguez, Lander Garro, Unai Elorriaga, Mikel Peruaren Ahansa, horiek guztiak eta haien lanak aztertzen ditut, gero aztertzen dut zergatik nire ustez belaunaldi bat ote diren, nire ustez badira, eta gero planteatzen dut paradigma literario bat apurtzen ari dela, postmodernismoarena, postmodernismoak neoliberalismoaren garaia azaldu zuen, adierazi zuen, lagundu zuen askotan, eta idazle hauek euskal ikuspegi batetik horrekin apurtzen ari dira, postmodernismoak ez duelako balio gaur egungo mundua azaltzeko. Nire ustez gaur egun mundu honetan neoliberalismoa jaun eta jabe eginda, baina bere burua horren beste azeleratu du, ezen eta demokraziarekin adibidez, demokraziaren ideiarekin apurtzea erabaki duela, eta ikusten ari gara nola gero eta herrialde gehiagotan autoritarismoa nagusi den. Trump, Putin, Orbán, Salvini, Vox horre ondoan dauzkagu, oraindik ez dira hona zertu, baina hor dauzkagu, eta hori guztia ikusten ari gara, eta nire ustez beste garai batean gaude, beste mundu batean gaude, eta behar dugu mundu hori adieraziko duen literatura bat. Hori atal batean, eta beste atalean planteatzen dut zeintzuk izango lirateke nire ustez idazle horiek jorratu beharreko edo ibili beharreko bideak paisaia narratibo berriak sortzeko edo. Garai honetara egokitu behar garela orduan. Bai, eta planteatzen duana da nolabait horretan bigarren zatian batez ere literatura uztartzen da politikarekin edo filosofia politikoarekin, eta planteatzen dut emantzipazioa helburu izan behar duen narratiba berria sortzeko gai izan behar dugula. Liburuan ez dakit esperientzia pertsonalik ipini duzun, edo anekdotaren bat, edo... Bai, anekdotaren bat badago, hasieran kontatzen dut azkenean belaunaldi hau nire belaunaldia dela. Eta aipatzen dut gure belaunaldiak jaio zela mundu publikora, plaza publikora, Euskal Herrian jaio zela, eta topatu genuela gizartea banatuta, hautsita, eta alde batekoak zeuden eta bestekoak, eta nirekin zaude edo nire kontra zaude, egoera horretan. Nik erabaki nuen horretan parte hartzea eta parte hartu nuen, eta nik ez dut horiekin egon nahi, beraz egon nahi dut hauekin, eta hori dela eta, adibidez, kontatzen dut, antimilitaristak izateagatik saiatu ziren espetxera sartzen, ni ere intsumisoa izan nintzen eta juzgatu ninduten eta guzti, eta gero espetxera sartu ninduten militarista izateagatik, dena eta zelako garai hartan, ez? Eta orduan hori guztia bizi izan dugu, eta gure belaunaldiaren goraberak markatu ditu, eta pixka bat horretan ere sakontzen dut. Honekin lotuta, zubiak eraikitzea, ze hitz egiten duzu ere liburuan? Bai, nire ustez aurrera begiratu behar dugu.
Eta nire liburu osoan defendatzen dudan ideietako bada nazioa kontzeptu batzuetan kontzeptu abstrakto eta batzuentzako itxusia, beste batzuentzako erakargarria, beste batzuentzako arraroa, nik ematen diot zentzu zehatza eta da komunitatearena. Nik nahi dut euskal komunitatea sortu. Eta horretarako planteatzen dut identitate ugariak dituen identitatea sortu behar dugula, euskara erdigunean, baina bere inguruan grabitatu behar dituztela gainontzeko identitate guztiak, gaur egun gureak direlako, hemen daudelako, kultura horiek guztiak, hizkuntza horiek guztiak, baina gainera pentsatzen dut kontuan hartuta zer gertatu den hemen azken hamarkadetan, nik badakit, deno dakigu, indarkerien ondorioz, errepresioaren ondorioz, ilegalizazioen ondorioz, hemen herri honetan gertatu diren hainbat eta hainbat konturen ondorioz, zubi pila bat hautsi egin direla pertsonen arteko zubiak, euskal herritarron artekoak. Eta nik planteatzen dut zubi horiek berriro eraiki behar ditugula, benetan komunitatea izan nahi baldin badugu, komunitatean ulertzen dut dela bere burua zaintzen duen gizartea, baina gizarte horren herritar guztiak zaintzeaz arduratzen den gizartea, ez? Eta hori da nire helburua, hori nahiko nukenik Euskal Herriarentzat. Eta horretarako nik uste dut zubiak ere berrera eraiki behar ditugula. Hala ere oraindik ere lan mardula dago zubi hauek eraikitzeko, ezta? Noski. Eta nik ez dut planteatzen kontuan hartuta nondik natorren, eta ardura politiko zehatz batzuetatik natorrela, askotan jendeak ulertzen du nik hori proposatzen dudala, ez dakize alderdi politikok egin beharko lukela, edo beste alderdiak egin beharko lukela, eta nik ez dut planteatzen alderdiek egin behar dutena. Barkatu. Nik planteatzen dut herritarrok egin behar duguna. Herritarron arteko bide bat izan behar dela. Planteatzen dut autokritika egin behar dela. Azkenean nik ez diote uko egiten ni izandakoari eta nik egindakoari, ez diot uko egiten, baina bai, nire ustez onartu behar ditugu gaizki egin ditugun gauzak. Batez ere, horrek nolabait berriro adiskidetu behar gaituelako izan ginenarekin, edo izan nahi genuenarekin, ez? Eta planteatzen dut autokritika eta empatia landu behar direla, pertsonen artean nik ez dut esango zenolako autokritika egin behar duen beste inor, ez naizelako nor halakorik esateko, baina egingo dut nirea, behintzat bide horretan laguntzeko. Zu pertsonalki, nahiz eta bizitza politikotik kanpo zauden, politika presente dokazun gai bat eta oraindik ere? Bai, nire bizitzan bi pasio izan dira nagusi. Bata da politika eta bestea da literatura. Ni politika ulertzen dut inguratzen gaituen munduarenganako kezka eta ardura. Hori da niretzako politika. Orduan politika da munduaren aurrean norberak daukan jarrera. Bere bizitza osoan eta jaikitzen denetik oheratu arte, ez? Zure egunerokoan hartzen dituzun erabaki guzti horiek. Hori niretzako da politika. Orduan, ni planteatzen dut, bai politika segitzen duela bizitzen, ez ardura politiko batean, ez alderdi politiko batean, baina noski politika bizitzen nago oraindik. Orain zehazki, irakaskuntzara bueltatu zara, Altsasura. Bai. Bertan ere klaseak ematen dituzu. Bai. Orduan, kurtso hauetan zehar eta liburua prestatzen ari bitartean, nola izan da prozesua klaseak eta literatur lan hau uztartzea? Zaila egin zaizu edo prozesu bat erosua izan da? Onartu behar dut, zaila baino nekagarria ere egin zaidala. Nire eguna gutxo gora bere izaten da goizetan institutuan, lanean, eta horretan ere gehiegi gelditu gabe klaseak ere prestatu behar direlako eta bar, arratsaldean umeekin egoten naiz, nire umeekin egoten naiz, eta liburua gauez hartutako tartetan eta idatzi dut. Eta batzutan asteburutan, familiari pixka bat lapurtuz, ez? Horrela egin behar izan dut, eta egia da, nekatu egin naizela, baina gero bestalde batetik ere gozatu dut. Idazten duzunean,
sufritzen duzu gozatuz eta sufrituz gozatzen duzu, ez? Halako sentsazio kontrasenkorra bai. Irakasle bezala, ez dakit nola ikusten duzun Nafarroako hezkuntza sistema eta ja estatu mailakoa beste kontu bat da. Bai, egia esan bai, beste kontu bada. Lehenengoz eta behin esan behar dut, nik Altsasoko institutuan egon naizela ikasturte honetan eta pozik nagoela. Egia da, bertan dauden ikasleak eskualdeko sakanako herrietakoak dira eta oso jende jatorra eta sanoa da. Oro har, nik hirietan ere lan egin dut eta aldea ikaragarria da ikuspegi horretatik. Gero ez talde batetik lantaldea, bertako irakasleak eta nik esango nuke lan giro ederra dagoela. Eta horrek ere asko laguntzen dut dena egiten. Niretzako dena izan da laguntza eta oso ondo ibili naiz. Baina abstrakzio bat egin behar baldin badut eta ikusi behar baldin badut nola dagoen antolatuta hezkuntza eredua, esango nuke oraindik larrutik ordaintzen ari garela Nafarroako aurreko gobernuek utzitako herentzia guztia. Ze gutxi inbertitu zuten hezkuntza publikoan eta gainera nire ustez behintzat norabide okerretan. Adibidez, A-ereduaren aldeko apustu sutsu batekin jakinda A-ereduak ez duela benetako integrazioa ahalbidetzen baizik eta kontrakoa, segregazioaren bidea hartzea dela, ez? Eta gaur egun oraindik institutoan A-eredua badago, legez egon behar duelako, eta ni behintzat ikusten dut zenolako segregazioa gertatzen ari den, zeintzuk geratzen diren A-ereduan. Hona etorritako etorkinen seme-alabak, baina gainera baldintzarik makurrenetan daudenak. Eta nire ustez horrek hasiera-hasieratik hipotekatzen du beren etorkizuna. Nire ustez aldaketa sakonak egin behar dira Nafarroako hezkuntza ereduan, bidea hasi zen duela 4 urte, eta ez dakit ze gertatuko den hemendik aurrera, baina nire ustez bultzada handia egin behar da, barrutik bai, baina kanpotik ere Nafarroako hezkuntza eredua aldatzeko eta benetan hezkuntza publikoa kalitatezko izateko, baina ez bakarrik bertako langileek egiten duten esfortzuan oinarrituta, baizik eta benetan horretarako baliabideak, azpiegiturak eta denetarik dagoelako. Ja pixkat aktualitateari buruz hitz egiteagatik, ez dakit balorazioren bat egin dezakezun Nafarroako panorama politikoari buruz? Orokorrean. Enintatek gauzartuko adieraztera zer egin behar duen inork, sujeto politiko ezberdinek zer egin behar duten, baina ni egia esan harrituta nago gaur egun dakagun egoera politiko berri honetan, edo esango nuke horren berria, ez dena, urteak pasatu direlako indarkeria politiko gehienak desagertu direnetik, egoera honetan gaude eta oraindik alderdi politikoen arteko elkarrizketa politikoak ez direlako erabat normalak, naturalak, sanoak eta osasuntsuak. Nik esango nuke hori zentzuzkoa dela pentsatzea elkarrizketa politikoa gauza normalizatu izan beharko lukela, eta gainera ere gehiago pertsona horiei, ordezkari horiei ordaintzen zaiela zuzen ere haien artean hitz egiteko eta haien artean adostasunak eraikitzeko, lortzeko. Eta oraindik esatea ez dela hitz egin behar eta harro egotea alderdi politiko batekin hitz egiten ez delako, hori iruditzen zait nolabait egoeratik eta garaitik kanpo dagoela erabat. Baitere, aktualitaterekin jarraituz, datorren irailean egingo da 11/13 sumariaren epaiketa, non 57 pertsona auzipetuak daude, presoekin egindako lanarengatik. Ez dakit balorazio pertsonal bat egin dezakezun honi buruz ere? Esan behar dut lehenengoz eta bain horretan auzipetuta dauden zenbait kide lagun ditu dela, lagun pertsonalak direla. Orduan maitasuna ere dago tartean, ez? Nire maitasun keinu bat ere haientzako, ez?
baina gero bestalde batetik beste batzuk ez ditut hainbeste ezagutzen, baina guztiak babesten ditut eta miresten ditut egindako lanarengatik, eta iruditzen zait gaur egun kontuan hartuta non eta nola gauden, neurri handi batean horrelako jendearengatik gaudela. Eta ez dut uste horrek inolako zigorrik merezi duenik, baizik eta guztiz kontrakoa. Nire ustez sumario horretan daudenak eta epaiketara joango diren horiek bakearen eta elkarbizitzaren aldeko lana egin zutela eta egiten dutela egunerokoan. Orduan nik uste dut hori guztiak aske eta lanean behar ditugula. Oso ongi, pixkat ere amaiera emateko eta etorkizunari begira zure kontuekin, ez dakit beste proiekturen batetan murgilduta zauden edo orain deskantzatzea nahi duzu, liburu aurkeztea eta gero ja ikusiko duzu beste libururen bat edo beste proiekturen batetan egingo duzun lan. Idazteari dagokionez behintzat, iruditzen zait oraindik liburu honen, maitasun keinu honen arnazaldian nagoela oraindik eta saiatuko naiz arnaz ematen oraindik proiektu honi horretan nago, eta gero, zalantzak ditut, ea idazten jarraituko duan, idazten bai, baina gero argitaratzeko idazle batek behar ditu horretarako preso egongo diren argitaletxeak eta batez ere irakurleak. Orduan ikusiko dugu ea irakurlerik dagoen, ea argitaletxerik dagoen, eta kaso egongo da aukera argitaratzen jarraitzeko, baina idazten bai, idazten jarraituko dut. Azkenean, lehen aipatu dut nire bizitzan bi pasio egon dira, momentu honetan politika beste modu batez hartzen dut, nago lehenengo lerro horretan, orduan lasaiago nago, eta literatura nolabait garrantzi handi hartu du nire bizitzan maila horretan. Segituko du literaturarekin, nola eta ze bidetik ikusiko du. Zer, oso ondo, mila esker etortzeagatik. Zorte hona podezugu liburu honen ibilbidearekin eta beste batetan etorri nahi baldin baduzu beste kontu dei buruz hitz egitera, ongitorri emango dizugu. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen guztietan etorriko naiz, baina ez pasatu, agian gero aspertuko zareten nirekin, orduan onartzen dute gonbidapena eta eskertzen dizuet biziki aukera hau eman izana. Eskerrik asko. Arratsaldeon, gaurkoan Mikel Berzun artea daukagu gurekin, Iratxe Kontsumitzaileen elkartetik dator eta etxenetako kolaboratzaile ezaguna da. Kaixo Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi, hau da prestatzen, bakizu lotzen gauzak, opera baino lehen, eta bizket lanak ere moldatzen bizket, ze uda beti garai berezia izaten da, zen? Garai berezia eta batez ere hainbat gai daukazute elkartean lantzeko udako kontei buruz, batez ere bidaiekin lotutako gaiak, ezta? Bai, nahiz eta erran barra dago ere, azken urteotan hori franko aldatu dela. Lehen arron nabarmenatzen, Aste Santuan eta udan, bidaiekin eta halako garraioekin eta reklamazio gehiago bat zirela, baina azken urteotan ikustot gauza nahiko aldatu da, jendea bidaiatzen da urte osoan, eta ordan reklamazio gizartako reklamazioak urte osoan ere etortzen dira. Preziski uda partean. Baina, beti ere, udan gehiago mugitzen gara, beti gizartako reklamazio gehiago izanen dugu. Adibidez, suposatzen dute pilpian egongo den gai bat izango dela, hegazkinekin dauden arazoen aferak, ez da? Batez ere
bileteak, workbookinga eta holako kontuak ere landuko dituzten dela, ezta? Bai, gukudan, dakizuen bezala oparretara joten garelarik, alde batetik gure egonaldi hartzen dugu, izan hotela, izan kanpina, izan apartamentoa, bungalow edo dena delakoa. Eta gero, ara ailegatzeko, garraioak ere kontratatzen ditugu. Eta garraio mota ezberdinak ere badaude, itsasontziak, trenak, autobusak, hegazkinek, eta arazo iturri ondina nahi baldin mauzu, hegazkina da edo erreklamazio gehienak izaten ditugu hegazkinekin. Nik ez dakit nahiz osartzen erratera ere, gehiago mugitzen delako hegazkina hartuta, edo zerrati den, autobusan ere jendea borik mugitzen da, baina nik erren nuke gehiago hegazkin konpainien funtzionatzeko modua hortarako bidea ematen duela, ez da? Eta horregatik ere hegazkin konpainiakin izaten ditugu reklamazio gehienak. Garraio mota guztiekin izaten ditugu reklamazioak, baina batez ere eta diferentzia hondiz hegazkin konpainiakin. Gure egonaldiakin ere izaten ditugu reklamazioak, baina hor, nahiko paretsu erren nuke dabiltzala denak, izan hotela edo kanpina edo apartamentua edo bungalowa edo tira. Hegazkin konpainiakin izaten ditugu reklamazio gehienak. Eta batez ere ze kontuetan txartelak direla eta maletak ez dakit? Hegazkin konpainiakin denetai gertatzen da. Atzerapenak eta kanzelazioak hor daude, batzutan justifikatua, bertze batzutan justifikatu gabe. Justifikatua, erran ez dugun, kausa de fuerza mayor delakoa tarteko gertatzen direlarik, zerrakit. Gogora etorri zait, Islandiako sumendi horren zea. Eguraldiak eragin da, baina kanzelazio hauniz gertatzen dire, hegazkin konpainien faioan gatik, edo bere ardurapeko arrazoien gatik, ez da? Hegazkinai in beharreko errebisioak berandu egiten zaizkiola, eta hortik ateratzen dela aberiak, antolakuntzakin zer ikusia duten, gauzek eraginda etortzen dire kanzelazioak edo atzerapenak, eta horiek arazok sortzen dituzte, ez da? Baina batzutan kanzelazioak, atzerapena handia baldin bada, izanen dugu beti kanzelazio bat, batzutan esmentatik ere zuzenean klientei erraten diote hori kanzelatu dela, bertan bera utzi dutela, eta gero overbooking hor dago, da praktika bat araututa dagona, onartuta dagona, eta ordan badago jendea bere txartel hartuta aeroportura joan, eta zerrendan azkena delako edo, kanpoan uzten dutena, enbarkea debekatzen diotena. Araudi bera hortarako konponbide bat arautzen du, eta tira badago jendea, overbooking ondorioz reklamatzen duna. Gero maletakin ere arazoak izaten dire, maleta bat fakturatu, eta gero maleta kaltea jasan, edo maleta berandu eman, edo maleta bertzere gabe desagertzen dela betirako. Halako arazoak hor daude, eta horiek zoritxarrez nahi baino gehiagotan gertatzen dire hegazkin konpainiakin, eta erreklamazio guziek zuzenean hegazki konpainiei egiten zaizkio. Hor badu mundu mailako araudi bat, Komunidad de Montreal delakoa, eta gero Europan gertatzen baldin bada, Europatik abiatutako hegalaldi bat baldin bada, edo Europara llegatzen den hegalaldi bat baldin bada, orden Europako reglamentu bat aplikatzen dugu, eta reglamentu honek babes gehiago ematen dio bidaiariari. Gero bertzalde batetik ere eta hegazkin konpainiak ez badu erantzuten,
tokian tokiko erakundeak baditugu, non gure reklamazioak aurkezten ditugun. Alegia, Agentzia Estatal de Seguridad delakoa, eta agentzia hauek tokian gertatzen diren arazo horien gainean erabakiak hartzen dituzte, eta nahiko lagungarriak izaten direk. Alde batetik, hortik etortzen den ebazpena edo akordioa konpainiak batzutan betetzen dituztelako, eta ez badituzte betetzen aukera ematen digutelako gero epaitegietan erreklamatzeko. Komentatu dituzun kasuak gertatzen direnean, nolakoa da elkartean egiten dituzuten asesoramendu lanak? Jendea etortzen bada, normalen izaten da edo galdua dagolako edo erreklamatuta konpainiak ez duelako erantzuten. Gu gero ikusi behar dugu ze araudia da den kasu bakoitzan aplikagai, ez baita estuen erran dugun bezala, ez dago zabera izatea Parisetik Barcelona daien hegazkin bat, edo bada Estatu Batutarra daiena, edo Hego Amerikara, edo Asiera daiena, ze kasu horietan aplikagai diren araudiek ezberdina dire. Horren arabera ere plantatuko dugu gure reklamazioa, eta gure reklamazioa ez badu etekina ematen, orduan konpainiak ez duelako behar bezala erantzuten, orduan baloratu beharko dugu ere epaitegietan gure demanda bat aurkeztuko dugun, edo ez. Orduan lehenbizi hartu reklamazioa, hartu dokumentazioa, agirien bitartez justifikatu gure reklamazioa, hori beti, eta gero reklamazioa egin, erantzuna itxoin, etorriko da erantzuna edo ez da etorriko, eta horren arabera administrazioen bidetik segituko du, orduan Agentzia Estatal de Seguridad delako erakundera joko dugu, edo gainakoan epaitegitara. Erran barra dago ere, zaraudia den aplikagai, horre garrantzia handia baduela, batzutan demanda aplikatu barra dago, aurkeztu barra dago, ez dakit non, eta orduan ez da praktikoa, ara ez gara joanen demanda aurkeztera, baina aukera baldin badago hemen aurkezteko, orduan hemen bertan aurkezten saiatzen gara. Erreklamatzen diru kopuruen arabera ere, guzu zenean aurkeztuko dugu, baina abokatua eta prokuradora behar baldin bada legeak horrela aginduta, orduan gu hitzarmena badu ina despatxo batekin, eta beraiek ikusiko dute. Presupuestoak eman, kusi, eta horren arabera erabakiak hartzen dire gero. Noski. Hala ere, kasu honetako, mota honetako kasuak izan dituzutenean, posible izan da zeinbatetan kasuak irabaztea, ezta? Bai. Dude gabe, hor dago legea, hor daude frogak, hor daude agiriek, eta dena ongi lotuta baldin badago, eta bihar den tokian demanda aurkeztuta, juizioak irabazten dire. Gero hor, erran bezala, mundu handia da, eta batzutan gure bidaiak egiten ditu arrasurruti, hango araudiak ere ezberdinak izaten dire, ordan batzutan aukera bat dugu hemen demanda aurkezteko eta bertze batzutan. Kanpora joan behar baldin badu demanda aurkeztera, honen gauzak ikaragarri aldatzen dire. Europan barnako hegalaldia baldin badaude, Europa berak aurre ikusten du aukera eta beti ere konsumitzailea baldin bagara eta internetez kontratatu baldin badugu, aukera ematen du konsumitzaileen bizilekuan demandak aurkezteko, baina ez badagara konsumitzaileak edo Europatik kanpoko hegalaldia baldin badire, orduan araudiak aldatuko dira eta aukera hori ez dugu izanen eta orduan gure aukera urriago izanen da reklamatzeko. Demanda baino lehen guk hainbat pauso ematen dugu. Lehenbizi dokumentatu dena, gero erreklamatu eta baldin badu erakunde administratibo bat horren gainean erabaki hartu behar duna araiotzen dugu, araio eta gero eta ez bada konpontzen, orduan pentsatu beharko dugu demanda aurkeztea edo ez, baina lehenago pausu batzuk eman barra dire eta pausu hori guztiak ematen ditugu. Oso ongi, bideekin jarretuz eta bideek dauzkaten hainbeste aferekin lotuta, lehen komentatu dugu, nola baita ere, bideekin lotuta,
dauden hotelak edo alojamenduen kontuak. Zer motatako kasuak aurkitzen dituzute alojamenduekin dutakoak? Bueno, nik uste dut komeni dela ere garbi uztea, konsumitzaileak zerbitzua, hotela, kanpina, da, egonaldea, non luinen duen tokia, edo garraioa, konsumitzaileak hartzen aldituela bidei agentzia baten bidez, eta dena elkarrekin, edo gero eta gehiago egiten da gainera, konsumitzaileak hartzen aldu, dena bere kabuz, eta dena suelto, dena aparte, ez da. Bidei agentzia batekin kontratatzen baldin modu pakete bat, dena elkarrekin kontratatzen baldin modu, hegazkin, hotel, apartamentoa, dena delakoa, orduan guk erreklamazioa inen dugu gero, bidei agentzian bidez. Nik aste hon erran duguna da, nitzetan edo gehienetan konsumitzaileok interneten bidez hartzen ditugulako gure txartelak, hegazkin txarteloiek, eta orduan guri tokatzen zaigulako gure reklamazio zuzenean egitea hegazkin konpainiari. Egonaldiak edo gure hotela, gure apartamentua, gure kanpina, gure gauza bera, erreklamatzen baldin badugu, pakete bat kontratatzen baldin badugu, bidei agentzian bidez erreklamatuko dugu, berriz gu zuzenean eta internetez kontratatzen baldin badugu, zuzenean guk erreklamazio egin beharko diogu hotelari edo kanpinari edo behar denari. Arazoak, orain gehien gogora etortzen zaizkidanak dire, azken hilabetetan edo asteotan ikusi ditudanak, ez da? Horien tartean daude, orain badaudela enpresak internetez gure hotela, gure apartamentua eta merkago bilatzen dutenak, ez da? Horiekin izan ditugun arazoak izan daizu zen, gu erreserba egin, eta gero hotelera joan da, konsumitzaileek ikusi duela, erreserbarik ez zegoela, erreserba ez zegoela ine. Tokirik ez zuela hotel hortan. Nonbait, bitartekari horrek dirua kobratu, baina gero erreserba ez zuen egine, eta orduan konsumitzaile hor gelditu da, ezakin oraino joan da, loiteko tokirik ez zuela, eta gainera dirua ordaindua edo galdua bazuela. Gero, orduan, kasu horietan reklamazioa izan digu, dirua kobratu du nahi, bitartekariari kobratu diogu. Bertze bat betire, edo bertze reklamazio bota nugua unitzetan ikusten duguna da, ara joan eta gure hotela ez zituela betetzen bete beharreko baldintzak. Guke hartu dugu hotel bat, hondartzatik hurbil dagolako, edo alde zarrean kokatua dagolako, hainbat zerbitzu badulako, edo eskaintzen zulako, afaria edo gosaria eta afaria, edo gero zer dakit espa bazulako, edo alako gela dotorea bazitulako, edo aurrendako jolastoki bazutelako, zerbitzu hauniz ematen dituzta, eskaintzen dituzta, orduan ara joan da ikusten baldin badugu zerbitzu horiek ez dituztela eskaintzen, hortik etortzen dira reklamazioak. Kasuetan errez importantea da, kontatu ongitea eta kontatu garbi gelditzea, ze kontratatu dugun, eta ze zerbitzuak kontratatu ditugun, eta prezioan sartuta dauden. Gero garbitasunakin zer ikusia duten, araudiakin zer ikusia duten, hotel batera joan, eta sabaian altuera eskasa dela, orduan gela ez lako erabilgarrie, toaia zikinak ez dutela garbitzen, alako reklamazioak izaten dire mandirekin, eta gero klienten exigentzia mailarea aldakorra da, aldatzen da, baina alako reklamazioak izaten dire, janariekin, tira. Gero batzutan gure dirua, gure baliontiko gauza gordetzeko kutsak ere izaten dira hoteletan, bertze batzutan ez. Geletan utzetako gauzak desagertu dela edo ebatxe dituzela, horrekin erazoak izaten dira eta
hortaz hotel egiten zaizkio reklamazioak, bueno, halako reklamazioak ere izaten dire, eta kasuetan konsumitzaileak egin behar duena kontratua egiterakoan dena ongi lotu, idatziz ongi lotu eta gorde. Ze horren gainean gero ez betetze bat etortzen baldin bada, kontatu urraketa bat etortzen baldin bada, justifikatzeko hotelak edo kanpinak edo enpresak ez duela bete. Hortik etorriko da gero reklamazioa eta horren arabera ere guk bidatuko dugu ere reklamazioa. Erran barra dago ere, hotelak eta kanpinak eta beren jarduera arautzen duten araudiak tokian tokikoa direla, adibidez hemen estatuan komunitate bakoitzak badu bere araudi propioa, eta hori begiratu behar da, eta ikusi kontatu batean agertzen dena ez bada bete, garbi dago kontatu ez betetze baten aurrean gaudela, entzinen gaudela, baina bertzelako araudia batzutan dena ez dugu lotzen. Segurotza jotzen dugu, gure egela, altura minimo bat izan indula, edo garbik eta behar bezala inen dutela, tira, halako reklamazioak bideratzeko gu tokian tokiko araudi egitara jo behar dugu, eta ikusi garbitasunari dagokionez, edo gainerako ezagorri dagokionez, nolako baldintzak bete behar dituzten, guk usteko hor plantealiteko hori urraketa egon dela, edo ez dela egon gu aurrera egiteko gure reklamazioekin. Hortik etorriko gara ere, etorriko da zer eskatzen dugun. Batzutan izanen da fakturan deskontu bat, batzutan izanen da kaltu ordain bat, hainbat eta hainbat kontu hor badaude sartuta eta dena kontuan hartu behar da. Baina kontratuak ongi itea eta dena ongi lotzea hori da konsumitzaileekin behar duna. Eta gero ez dugu erran, baina hegazkinekin gertatu edo hotelakin gertatu edo non arazo bat gertatu eta lehen bailen konsumitzaileak erreklamazioa idatziz egin behar du. Non gertatzen den arazoa hortxe egin behar du erreklamazioa eta idatziz, gero-gerokoa. Adibidez, atzo naski edo eren egun eta horri zitzaidan bat, autobus bat hartu eta autobusak izan zuelako arazo bat. Egin behar zuen transbordo bat, toki batean, eta ez zuten egin, eta azkenean berandu etxera, autobusa galdu, bertzea garraio mota bat kontratatu beharra, erreklamazio instantean egin behar dugu. Adibidez, kasu honetan, honek errantzian, hor nintzen, eta llegatu autobusa, eta errantzian hori zela nire autobusa, itxoin behar nula, zen nire autobusa, haren ondotik heldu zen. Eta ni hor itxoiten, eta nire autobusa etzen sekula nahi llegatu. Orduan, atxaldeko hirutan hartu behar autobusa, eta goizeko ordu bat arte itxoiten, eta nire autobusa etzen nahi llegatu. Atxaldeko hirutan pasatu zen autobusaren txoferrak erran baitzion hori etzela bere autobusa, baizik ondotik heldu zena. Tatzen nahi llegatu. Honek ez zuen moduri gero justifikatzeko atxaldeko hirutan hor zegoela. Eta konpainiak erantzun dio, bere autobusa abiatu zela, eta ez bat zen bere autobusan sartu zela, izan zela bere hor ez zegoelako. Karo, zuzenbidean honek egin behar duna da, txoferrak erraten baldin badio, hori ez dela bere autobusa, eskatu reklamazio horri bat, eta zan bat orduan txe, konstantzia utzi. Bueno, honek hemen idatzi du, hori ez dela nire autobusa, eta gero-gerokoa. Gertatzen da ere bai, den alotzea ez dela posible. Arazoan nondik etorriko den ez dakigula inoiz. Baina, alden guzia lotu behar dugu badazpada. Gero, ez dakigulako gero arazoan non agertuko den, ez da? Noski. Udara begira, kontu hauek, somatzen dituzute udan bertan, edo ja ondorengo hilabeteetan uda pasata iristen zaizue kontu hauei buruzko erreklamazio guztiak? Bueno, erran dugu, hegazkin konpainien jarduera arautzen duen araudia, epe motzak eta zorrotzak ezartzen dituela reklamazioak egiteko gauza bera gainako garraiokin. Orduan, zer gertatzen da, konsumitzaileak lehen bailena reklamatu behar du. Arazoa gertatu instantean ere erreklamatu behar du.
Baina gero ere reklamazio hori bideratu behar da. Orduan, etzazok pentsa ere haunitzez berandu reklamatzen aldenik. Orduan, arazoa ekainan gertatu behar eta orduan ekainan etorriko da reklamazioa. Adibidez, Hegazkin konpainiei eta bat egun baitugu reklamatzeko, gure reklamazioa aurkezteko. Gero, behin aurkeztuta, gero epe horiek luzatzen dira. Baina gure reklamazio egiteko, denbora urria badugu. Orduan, reklamazioa lehen egin behar dugu. Hortaz ere, reklamazioak etortzen diren nahiko goiz. Eta udan zehar. Gero nahi baduzu, gero segitu beharko dugu reklamazio egiten, ze reklamazioa ez da egiten eta instantean konpondu, ez. Gero, reklamazio bakoitza bere denbora behar du, konpainiei mapartzaio denbora erantzuteko, beti ez dute baietzarraten, orduan gero eta bertze instantzietara jo beharko dugu, orduan reklamazio batekin hasi eta hilabetetan egoten algara, ez da? Baina, bueno, orain ongi errandu zuen bezala, udan gizartuako reklamazio gehiago izaten dugu, eta horien hasi, eta gero segituko dugu reklamazioekin negu arte eta gehiago batzutan. Eta somatzen duzute udan reklamazio kopurua igo egiten dela urtea osoan konparatuz gara? Bai, nahiz garbi utzi behar da, orain urte osoan jendea mugitzen dela, eta halako reklamazioak nahiz kopura didaukenez, gutxiago izan, urte osoan ikusten ditugu. Zuen gogunean ikusi dudanez, gomendatzen duzute batez ere dokumentazio guztia bideietan eta eramatea eta baita ere reklamazioak egiterakoan orkestea, ezta? Bai. Halako zerbitzu bat kontratatzen dolarik, lakusten da, ari gara egiten kontratu bat. Kontratuan dena, garbi azaltzea kontsumitzaile handako arrazio importantea da. Arazo non gertatuko den ez dakigu eta baino arazoa gertatuta arazori nondik heldu den ere justifikatu beharko dugu. Errantziaten, zakit, hotela errantziaten aurrendako jolastoki bat egonen dela. Kontratuan ez bada agertzen, nek ez erreklamatuko dugu gero, ez dagoela. Hori kontatuan agertu behar da. Guretako importantea den guztia kontatutan agertu behar du. Eta jakina, hartzen baldin badu garraio bat, garraio hartzen baldin badu hemendik hara joateko, eta eskala batzuk baldin badaude, eskalak, ordutegiak, hori dena garbi agertu behar du. Batzutan ere garraioetan arazoak agertatzen dire, dokumentazioa ez dugulako, adibidez. Estatu batutan joan behar baldin badu, estatu batutan nahiko zorrotza die, eta kaso eskatuko digute hor sartu ahal izateko dokumentazio bat gainean beharko duguna. Bidea agentzian baten bidez kontratatzen baldin badugu, bidea agentziaren egin beharra da guri arratea nolako dokumentazioa behar dugun. Baina gu zuzenean hartzen baldin badugu hegazkin bat ara joateko, gu gero jakin beharko dugu hor sartzeko beharko dugula, pasaporta ez ezik beharko dugula, ez dakit zer, alako formulario eta ez dakit zer. Hori begiratu beharko dugu ongi. Gero, agian, araiagatute, gero, bultan behariko gaituzte. Eta berriz ere hartu beharko dugu bertze garraio txartela bat, ze hortarako ere ez dugu hartu. Eta galduko dugu hilabete baten buruan ikuntzeko hartu aginuna. Hori gure ardura da. Jakina, adingabekoekin joten baldin bagara, adingabekoen dako ere bertze baldintza batzuk izanen dire. Zer eramaten dugun, zer ez dugun eramaten al, hori dena ongi ziurtatu, ongi konprobatu eta ongi bete, ongi justifikatu dena, ez dela? Hori gure ardura da. Eta bin kontratu egin da, edo bertze alderdiak, alegia, enpresak erran baldin badu, hau eta hau behar da. Guko imprimatu, ongi irakurri, ongi eraman dena, eta justifikatu ongi bete dugula gure bete beharra, ez da? Hau da, gure kulpagatik ez dela izan gu hor gelitu garela edo bidaia ez dugula gauzatu ahal izan. Hori gurea ongi bete,
ongi justifikatu eta gerokoa. Eta justifikatore ze kontratatu dugun, ze hor kontratuan badaude obligazioa bi alderdien dako, orduan gure ongi bete eta justifikatu. Eta gero, bertza ze bete behar duen, zer egin behar duen ere, garbi izan. Ze arazoen non gertatuko den ez dakigu. Eta zer den importantea ere ez, igual batek hartzen doa hotela, beti jolastokiaren adibidea. Jolastokia dulako, baina bertza berten dako, nahiza, jolastokia badagoen, beraren dako ez da importantea aurri gabe joaten delako hotel hortara. Horri ez dio garrantzik ematen. Berriz, ematen aldio garrantzia, ondartzatik hurbil egoteari. Bakoitzan egoera ezberdina da, kontratuan zer den importantea bakoitzan dagoa aldatuko da, baina hori kontratuan garbi izan behar dugu. Mikel, ez dakit beste gomendio hori daukazun udanetarako jendearentzako, bideiak egitera bideratuta dagoena edo? Nik uste dut importantena erran dugula, hotel kontratua ongi egin, erreklamazioa arazoa gertatzen den instantean gure erreklamazioa arazoaren konstantzia utzi behar dugula, gero erreklamazioak egiteko epe jakin batzuk badaudela. Zentzuzko diren gauza batzuk, kontratuan, norekin kontratatzen dugun ere. Gaur egun interneten badaude aukera unitz, baina internet ere izkutaleku politxa da iruzurrak egiteko, orduan badago jendea reklamatzen duen adibidez apartamentu bat merke kontratatuta Roman edo Parisen, gero ordainduta hoi eta ara joan eta apartamenturik ez dago, guri alokatu diguna ez baita jabea, ez baita alokatzeko ahalmenik edo baduena, badaude alako iruzurra unitz, orduan tentu zibili, jakin horrekin kontratatzen dugun, ordaintzeko erabiltzen denin sistema horiek seguruenak aukeratu, alba da ez ordaindu dena entzinetik, baina baizik utzi zerbaitek gero ordaintzeko konprobatuta dena ongi dagoela, zentzuzko gauza horiek ere kontuan hartu. Eta azkenan erran, araudi ezberdina ditugula trenandako, autobusendako, itxasontzien-dako, hotelen-dako, kanpinen-dako, eta araudi horiek ere gu kontuan hartuko ditugula gero reklamazioak iterakoan. Eta tira, nik uste dut, gehien bat hori erraten aldela da, gauza honitz erraten aldidez, garraio honiz badaude, luiteko muda honiz badaude, eta araudia honiz badaude, nik uste dut ez duela balio gehiago erratea, izanen zen arras sobra komplexua denen dago, eta hortan uztamaldin badu nik uste dut hobe. Primeran, Mikel, mi esker konpartitu duzuen informazio guztiagatik, niretzat baliogarria izan da, horta suposatzen dute ikuslegoaren ere, eta horrengoan ikusiko gara, eta beste kontu buruz hitz egin dezakegu, nahi duzun moduan. Nahi zuen arte. Bale, mi esker. Bai, zergatik. Hau izan da guztia gaurkoz, mi esker horregotegatik, orain, Barainaingoko jaien irudiekin utziko zaituztegu, mi esker eta asteburu ona pasa.
gaur da larun bata, gauari zu ematera aterata, titipuntak ere, musikaren erritmoan dantzan daude. Beroa baino ez zaitez pegatu nigana mesedez, nahi dudanean bai, ta utzi bakean ez baldin badut nahi, eta zurekin moxo-moxo nahi dut. Nire desio dena bete nahi ditut, eta zurekin pornografia nahi dut. Nire desio dena bete nahi ditut, zurekin. No, solo no, que te ha dicho que te he dicho que no. Esta es, zureta es azul, esta es. No, solo no, que te ha dicho que te he dicho que no. Esta es, zureta es azul, esta es. Gritemos quiénes somos y lo que queremos. Gritemos quiénes somos. Gritemos quiénes somos y lo que queremos. Gritemos quiénes somos. Eskua soinean, nire gabe jartzen dizkida zure. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Eroriz ikasten bada oinez, ekinaren ekinez, zeure itzala onartu maitasunez. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Akatzak zuzentzeko maude, izan zure buruen jabe. Deneko gerrak egiten ditugu, gauzak lasai hartu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Edertasuna barruen dago, ez joan haratago. Egin gauzak bezala, zabaldu egalak. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Egindako bat ez da mutu, onartu eta aldatu. Pasatakoa pasabatu, oraina bizitu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Beruna hurre bihurtuz, zeure burua onartu. Txiki, txiki, txikia, ikusten naiz kalean. Haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Bidegi ikusteko, bibelarri entzuteko. Haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Ahoa gozatzeko, sudurra usaintzeko. Haunditzen, hasi naiz
zaunditzen txipiak. Cotero, amigo acompañante, es Néstor y viene de la Villa Docón.
Jessica y Néstor, ¿qué jotica vas a cantar? Jessie, a ver. O me prometió. Hacer muchas tonterías. Con alguna cervecilla, ¿no? Puede ser. Buen día. Tal cual. No sé cómo no has bajado. Poco has llegado tú, me Te iba a salir poca humedad.
si lo tienes, amigos a millares, la rumba del cañón. En cambio, si lo tienes, amigos a millares, la rumba del cañón. Vámonos a La Rioja para un trago de la Al que no le guste el vino, que se vaya a la cama, que deje la puerta abierta, que nos vamos de parranda. Cuchillos, navajas, tijeras, pobrecito afilador, que mala vida te espera. Cuchillos, navajas, tijeras, pobrecito afilador, que mala vida te espera. El alcalde de mi pueblo tiene mucha ilustración. El alcalde de mi pueblo tiene mucha ilustración. Pues sabe tocar el chistú, un poquito el acordeón. También toca pandereta y se llama pantaleón. Pantaleón, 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 pantaleón. Para. Ay, madre, 2 personas estaban bajando en toda la plaza, 2. Que hace mucho Sí, calor. toda la vida Está de la Dios, cosa como para hacer gimnasia. toda la vida de Dios, cuando llega el pantaleón, la mitad para abajo, la mitad para arriba. Venga, va. Natalia, Vamos. Néstor, tú y yo para abajo. Venga, vale. Venga. Juanjo y Jessica para arriba. Arriba no. Y toda la plaza, ¿eh? No, Jessica, más arriba. A ver, Balañá. No me da pa' más. 1, 2. Pantaleón, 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 pantaleón. Y son unos pantalones que cuando van por la calle
Ha hecho una casa nueva, con ventana y balcón. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.